Bueno, gaur eduki dugu hemen Txupineren abestiaren aurkezpen ofiziala. Irri bat izpiluan, jakagorria jantzi. Guztiak elkartzen gara berriro, sentimenduak etortzen dira berriro, eta gainera aurtengo eguna garrantzitsuenetariko bat da, gure abestia daukagulako. Txupineren moduan ez geunkan gure abestirik, orduan Xabi Aburruzaga trikitilariak egin dozku bat, guretzako Xabi oso berezia da. Erreza ematen duena den, asko kostatu zait, batez be, folk erimutik apurtzu bat aldundu nahizelako, ez? Baina hau kantua ja gaurtik aurrera, mundu osoarentzat herriarena da eta espero dut jende guztiaren gustokoa izatea. Lourdes gure Txupinera oso maitea barik pasatuko dugun lehenengo aste nagusia izango da. Lourdeseri omenaldea emoten diogulako, guretzat Lourdes garrantzitsuena izan delako. Danatarik egin dau bere bizitzan, beti jaien alde, beti herri mugimenduaren alde, beti konpartzen alde, eta guztiz merezi da omenaldi hau. Gogor, badator gure Txupinera, Txupina pistea, sua, pon-pon. Tik-tak, berriz martxan, Bilbo guztia kantanta dantzan. Lotu zapiak, lotzak askatu, azke gozatu.